Ongi etorria txorien sasoi honean programara, arratsaldean zigo. Arratsaldean berdin. Bueno, zer, ongi ez da. Bai, izan du hemen gure momentu txoa parratzu gota ditugu, baina ja seriotik tiratzeko gokin eta lanean hasteko prest. Hori da, barrea aldartea eta algara osasuna da, nola ez. Eta bueno, gaur egingo dugun errezeta ere tankerakoa izango da. Spoiler txiki bat, gaurko errezeta hijito beso bat izango da, kasuntan berezia, kolore berezi batzuk emango dizkiogu, eta zergatik hijito besoa, bueno, gure gaurko gonbidatua German Urteaga delako, eta bere postretako gogokoenetako bat behintzat hijito besoa delako. Ordun, aukera bezala matxa eta ahabi hijito besoa ingo du. Zer da matxa? Bueno, holako tea. Matxa kibele baritxuzuko? Matxa. Ah, matza es... Matxa. Comí un racimo de uvas alemanes lan esatena? Mazmordoa jane ban. Ya está, serio esan. Bueno. Te matxa, nahi duz esan, ez? Te matxa, oida, matxa tea. Bueno, German Urteaga, aurkeztea aldera, bueno, azken boladan joku olimpikoak direla eta, bueno, kirol psikologia oso modan jarri da, osasun mentala ere, bai, modan baino gehiago esango nuke mai gainean, behar duen toki hartzen ari dela, alor hori, ez? Hori horrela izanik, guk ere hemen tarte berezi bat eman nahi diogu, eta horregatik German Urteaga gonbidatu dugu, bertako, bueno, panorama, mundua, xetasunak, eta hainbat gauza argitzeko. Gonbidatua nola hartzen den bere gustoko jakitzekin. Eta, bueno, hijito beso bat ingo du. Hortarako zer dauzkegun, alde batetik daukegu hemen, irinakin edo bizkotxo edo honako oinarria hau iten dena, eta daukegu irina normala, gari irina, eta harto almidoia, matxatea, nola ez, glasa azukrea, gatzapur bat, eta lau arrautza. Gero ikusiko duzuen nola iten den, gehigarri bezala honek ematen diolako punts berezi bat. Bizkotxoan bertan jungo dio? Bai, birrinduko ditu eta barrun joango dio. Honek gero ematen diola, bai, bapaten harrapatzen dituzu txiki batzuk eta berezi ematen dio. Germanen baimenakin hemen, aitortza bat, Germanenek, laktosari intolerantzia dio, beraz, gaurko errezeta. Eta alergia? Hori da, gaurko errezeta eta gaina guretzat erronka, laktosari gabeko produktuekin itea da. Zergatik erronka, beraien puntue behar duelako, ez? Azken finen, ohituta baldin bagaude beti osgai berdinekin lantzen edo gauzek iten, beste hauekin ere ikasi behar da eta arreta berezi behar du. Orduan, hijito besoa betetzeko lehenengo eta behin zer daukegun, hemen laktosari gabeko esne gaina erakutsiko dizuegu, azken finen nola arrotzen den, bere momentu behar du, bere denbora behar du, eta erakutsiko dizuegu. Gero, zer daukegun hemen, gehigarri bezala, besterik gabe. Hemen daukegu laktosari gabeko esne kondentsatua, eta honekin ingo du, nola esaten zaio? Dulce de leche? Bai, esne gozokia. Besterik gabe, holaxe okurrituta, Bueno, ez da, merkatun eta guk ikasiko dugu hemen nola iten den modu erraxen. Eta azkarrean. Hori da, zeren eta, jakina da, olako esne gozoki hauek latan bertan iten diela presioko olako eltze azkarrean, ez? Baina, guk aurri ikasiko dugu laben nola iten den. Eta hemen izango duzu zer da, almibar bat itxeko, zer daukegun hemen, bueltaka hor dabilen olako laranja patxarra, baina zuek daukezuena etxen, aginaldoan sobratutakoa balidoa da, nahi duzuena. Eta, hemen ahabi batzuk laguntzeko, ingo ditu salteatu besterik gabe. Azukre pixkatekin, olio puntu txiki bat igual botako diogu, zeren eta gurinakin inbar nitu ni, lehenengo, gurinakin salteatuko ditut, eta gero katxi porreta. Gurinak, laktosa. Porreta, porrotx. Ezin, orduan, ingo duz ez. Eta animatu diogu berari, laktosa pixkat eta erolan gorri pustutzen da hori hau jentzitan da, baina esan da. Pluralen ez, mesez, zigor. Ez. Izan ez. Bai, hori bai. Lanean, gure gugati izan gure honen. Pluralen ez, zigor, mesedez. Ni lanean hasiko naiz, hori bai. Hemen, honako esne gozoki hau iteko, esaten dena dulce de leche iteko, esan dakoa, laktosari gabeko esne kondentsatua. Hemen, zein mardeun, Maria bainoan jarri. Labeak egon beharra dauke 215 gradutan goitik eta betik. Guk nola kombinatu behar deun edo nasi behar deun bizkotxonekin, baina 180 gradutan dauku gero joko diogu. Zenbat denbora behar duen? 45 minututatik gora. Hor 50, 55. Eta hortarako ze behar deun? Urberoa, gauzak azkartze aldera, hotzakin indezakezu. Maria bainoan jartzeko. Hori da, gauzak azkartze aldera, hemen, ure bero-beroa.
Jarraian, honako erreteilu hori paperakin itxiko deu. Gainean beruak ez emoteko, eta bestela bai, pelikula bat ingo litzaioko, lehortu ingo zan, eta nire hori kolore kondentzatzea gehiago oraindik, ez? Eta hori, bueno, azkenean, esne gozokiak, edo dulce de leche delakoa, bakitu olako kolore marroiska bat daukala, eta hori berez lortzen da, esnea azukrearekin ordu luzetan egosten izatea, ez? Karamelatzen juten da, eta horretik hartzen du kolore marroi berezi hori daukana. Bueno, beste modua da, inaldana da, ez egoteko hor bueltaka eta zaintzen da beti, labian eikia, teknika honekin. Hori da. Eta ero beste bada, holako esne kondentsatu poto bat, lapiko askarrean egiten da, ez? Hori baita, lapiko askarrean sartuta, denboranik egia esan. Horre beldurre matit. Psikosis... Bueno, a ver, baina lata hoiek berez prestatuta du, ez? Hoiek presioan, ez dakit nola presioan izartzen ditu. Ez dakit, egi esango izut. Bota. Egaluzeaen botatzeko garaien, listeria eta honako botulismoa saiesteko modurik onena adibidez, eltze azkarren eitea da, esterilizatzea da. Eta nahi beti beldurreman izan dut, baina behin indet, probatzeko bakarrik. Beldur horri aurre iteko bakarrik. Eta lapiko azkarrek? Bai, noski gutxigo egiten da, kantitate gutxigon. Zu beste eltze pertzakan itxezunen, 30 bote sartzetxezu, eta listo, ez? Eta etxean lapiko azkarrek kosin erabiltzea zuzen? Gutxi, apenas. Nik, behitu, egia esan, entzun dut, jendeari lehertu zaiona, baina nik ezai suertatu inoiz, eta ikusi ere ez dut ikusi inoiz lehertzen bat. Izan behar omen da, nik, hor ezaguna izan zen, Lasarten badao taberna bat oso ezaguna direla bertako txerri belarriak. Txerri belarriak jartzen dituzte, eta ero jende asko juten da horra, eta daukile uste dut, olako lapiko askar bat, olako handia, eta behin lehertu omen zala, eta txerri belarriak zizurkien ere aurkitu zituztela pusketak hangoak. Olako, bueno, igual zizurkien ez, baina handoain ingurun batean bat iritsi omen zala. Eta ez, baina nahiko ezaguna izan zen, eta erna guztia gatu zen, Kristo egin da, eta pentsago, gaina itxasko. Aberi nik ikusi izan dut jendea erredurekin, eta ez da brometakoa, Hosteleitza eskolan gertatu zana, ezaguna izan zen duela urte batzuk, Leioako hosteleitza eskolan, eltze askar bat oitakoa, baina dienak 400 pertsonendako ondo itxiez, eta ikasle bat irekitzera juntzan, eta txitxiri bat euskaten garbantzua bertan. Eta, bueno, arpegi guztian erredurak, eta aberia latza. Bai, baina, bueno. Hemen pistatxoak birrinduko dituta gero, esan bezala, zeingo den jarraian, 4 arrautzak bere horretan kraskatu hemen. Bai. Arrautza gehitu, eta arrotuko du irukoizten den arte, bai? Volumena irukoizten zaion arten. Jarraian zeingo deun, gehituko diogu irina eta harto almidoia baetuta, matxatea ere bai, eta gatzapur bat. Eta, bueno, ikusiko duzuen nola jarriko deun erreteilu hontan, paperakin, eta, bueno, hau labera joango da, 10-12 minutuz 180 gradutan. Gauzak onela esplikatuta, zigorri emate jotitza, eta ekin. Ez da, matxak jongo, matxatea azkenean, bueno, basuetako gehienok gero lan, ero nik egin esan, ni neu izan, oin arte beti erlazionatu izan dut, Japoniakin, ez, da, keiago, bagun Japonian egindako bidaia horietako batean, ezaguteko genuen tematxaren prozedura guztia, zeremonia nolakoa dan, ez, eta nola zerbitzatzen duten, eta, bueno, egia esan, ikusgarria eta txundigarria, eta nik uste dut, aukera baldin bauko zegoen batera Japonian junda, olako tea zerbitzen duten toki batera joateko aukera izaten bauzue, probatu beharrekoa. Ezberdintasuna, te amatxan, ez da, guzti duzue, hautzean saltzen dute, inoiz ez da probatu duzuen, eta erateko garaian pixkatolan lodixagoa da, eta kasu honetan infusio ez delako egiten ostoak sartu urberotan da infusionatzen baizik, eta urberoa hautzorri gehitzen, ez? Orduen, apar bat ataratzen zaio, eta, bueno, nik etorri zan gainean jantzita bertako erropakin, da izan zen, bueno, niko polita asuntua, eta benetan nik gustatu zitzaidan, tematxa. Izan, nien aizu oso tesalea, baina erosi nuen, eta etxean hartu izan dut, eta erosi nuen, han saltzen dute kit bat, olako kit bat, tematxa prestatzeko, eta kit guztia erosi nuen, da, etxean, bueno, ni bakartzik hartzen dut, bikotea kafesalea da. Bueno, ni Japonian ez naiz izan, ez dakit, bizi naizen arten izango naizen, baina, bueno, honako jatetxe japoniarretan bai izan naiz, eta hor oso goxoa da tematxakin iten dituen olako bonboio.
gauza pila bat. Daude batzuk txokolatinak, oi, ezaguna, marka bat da, holan, bi parentesi artean jartzen dana, oik, tematxakin. Oso osuak. Bi parentesi artean. Gaur letargia dauke. Egin dezagun KitKat. Amigo. Jasa, jaione! Letargia. Bueno, tematxa berez txinati dator, eta hor dator Son dinastiatik, 960-1279 urtean artean, eta kontua da, sasoietan, Japoniatik, jende asko Txinara juten zala, orduan modan jartzen ari zen budismo mota bat ikastera. Gaur egun zen bezala zen budismo ezautzen duena, orduan zen txan. Aiba. Txan. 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 Bai, lehenengoa, txan da txan. Eta... Txan. Txamagoa. Jaione, ez digutela ordaintzen egiko lan ditzeko. Guk prestigio bat eta ez dakit, lauzeme ala euskak. Ikusten noten badio zer zango dut. Bueno, kontua da, guten ziela budismo hori ikastera eta, bueno, ordungo monjek esate zuten, tematxak badauka, ez? Bere, onura pila bat ditu, baina bat da, konzentratzeko, relajatzeko eta oso ona dela, ez? Eta orduan, asko hartzen zan garai hartan, eta, Japonia rauek, beraien herrira eraman zuten, eta, nik uste dut gehiago erlazionatzen dugula tematxa Japoniakin, eta egia esan, Txinan enaiz izan, ni inoiz bitu, badau toki bat enaizela izan, jaione. Hainbat toki. Baina, tematxa Japonian leku pila batetan aurkitzen duzu, eta horako gozokiak pila bat, daude, edozein gozoki tematxa zaporeakin daukazu. Eta hemen erabili alda, edozertako gozokintzan, badaude, hainbat, eta isoskia da oso ezaguna, tematxa isoskia, hori oso ezaguna, eta oso goxuan, ohikoa da, eta pasteltxoak, bizkotxoak inaldira. Motxi tematxakin. Motxi. Ona. Nik ez dut bidaiatu baino ditu, ez daukit beharrike. Hemen jatetxek eta baditu. Eta gaur eguna erraza dela aurkitzea. Garai batean hau suposatzen dut aurkitzeko tematxa, erotuko zinela, ibili beharko zinela, eskatzen ez dakin hundi, baina gaur egun edozein herritako olako kafe eta te eta infusioak eta saltzen dituzten olako denda berezi baten seguro badaukatela, eta ez badaukate egun batetik bestea lortuko dizutela, ez? Bai. Pasazuk, odante matxa sabia o... Jateko, ala edateko infusioan edo tean, ez dut. Ola ez oitureik eta aukeraretzen sortu. Badauka, ez, bere toke berezi bat ematen dio. Ez da, ni beste teekin olan alderatuta, zapore aldetik eta esperdin jasun asko, zaki. Baina, ona, eta nik usteo kombinazioan abiekin ondo geratuko dela. Abiak, ze goxua diren abiak, eta aina osasuntxuak, superrelikagaien taldean dago, eta, hau janezkero, hor badu ikerketak, kolesterola 4 eta 6 artean jaisten duela, eta gaina zientifikoki demostratuta, ez dakit beste batzuk saltzen dute hortik ez dakit, baina abiak behintzat eta gaztetu egiten omen dute. Azken aldian letrak saltoka izaizkit hemen. Azteneaz irakurtzen da, ara, gelditu dira. 3 abi alejan eta bikain irakurtzen dut. Begira, Bacinium cyanococcus zuhaitzetik etortzen dira. Lehen ezin nuen irakurri hori. Abiak egiten du guzti hori. Zubai kokus. Kokus, oixe. Espantakokus. Gonbidatu da, beldurtzen nahi zaigu hemen, horatzean dago, da... kontua da, abi hauek, behitu nik izan dut hemen. Tamaina eta handiagoak eta niko handiagoak aurkitzen dira. Nik ez da inoiz jan izan dituzuen, nik alpetan abi silvestreak, mendin oso ohikoa da, erresa da aurkitzea. Horako zuhaizka txiki batzu dira. Eta aleak ez daukate zekusirik ez, hauekin, eta zaporeak ez dauka zekusirik honekin. Hori nik uste dela dena betzala, txikiak zaporeak konzentratuta. Abiak, baso abiak ero, txiki-txikiak, biziauak, haue baino honek oso puntu gehiago daukate, ez dakit, igual variedadea izango da nero. Zarrak zaporeak konzentratu goizatea, normalen. Baina mikazaldea bodata. Kontuz. Bai, ez? Bizkotxoa zurituta, arrautzak zurituta, urrengo paustua. Baetu.
iragazi bat hartu, edo, bueno, etxen baldin baduzu olako gaiu, gatxet, edo olako zea berezirik izatei ez, beren gixe baetzeko. Hori zu ni baino eta bakizu. Auketu gaiu bat, ez dizut esango ez ez. Erakutzi izan dut horien. Ez zelan da, klak, itzen duzu eta botatzen dut, pin. Horako katxarroa geneukan guk, futbolean margotzeko lehen, zan, ez da, futbolean jolastu zuen, horako karretila bat, eta azpian zegoen horako pla, eta marra zuria, botatzen zuena. Bueno, guk geneukan zelaia margotzen, arek zuzen, ez margotu zuzen, eze batzuk. Bada karratila bat, eta hola, botatzen da, zure abian katxarro hori baetzeko katxarroen moda, sistema, nik ikusi nuenean zure hori etorri zitzaidan burura, esan, no? Bitu, hau margotzeko biltzen zuen honek. Bai da, bitu. Hemen, mugimendu iraungitzaien bidez, nahasi, poliki, arrotutako arrautza hori ez erortzeko, eta jarraian gehituko dizkigu pistatxoak, eta esan bezala, erreteiura. La bia eundalaro izan duzu? Eundalaro gehi, momentuz... Azkarrel, minutu gutxi? 10-12, hortxe. Bai, higitu beso egiten duzunean garrantzitsu izaten da, ez pasatzea. Hobe da pixkat gordin aldera bizkotxoa geratzea, gehi egin da geratzea baino. Gehi egin eskero lehortu eta ero higitu besoa bauka bere berezitasuna bildu inbar dela, ez? Lehortu eta geratu eskero, kraskatu ingozan, dana apurtu gautzi ingozan, orduan, hobeto gutxi aldera botatzea, gehi aldera botatzea baino, Bueno, lehen abien esan dizuena hor 50 gramokin, nahikoa izango zen, kolesterola jaisteko, eta bueno, nik uste du fruta interesgarria dela gaur egun lortzen erreza dela, eta gaina goxua da, eta bueno, hemen salteatu eta gordinek, jogurrai botata, lehorrean bezaltzen dituzte. Zukuan. Podrich baten ondoan. Zer da podrich? Zer da podrich? Porridge. Bueno, askoren ikuste asko eta askoren gosaria, eta kirolari mordo baten gosaria ere izango dela, ez? Bai, arrautza bezala. Arrautza, arrautzak garri, gaur arrautza kontuak, gaur arrautzak eguseio, eta arrautza kontuak, eta arrautzak erosteko, erabiltzeko garaian, egiten diren akatzak kontatuko izkizu. Lehenko da behin freskoak erostea. Bueno, freskoak erosteko honena, gaur egun jartzen dute, ez? Kartoietan kaduzidadia. Ni egia esan naiz, gauza guztiak erosten ditu denean, juten ma naiz, supermerkatua da fetxa begiratzeko. Dende batean juten zaienean. Noiz iraungitzen dan, ez? Orduan gero eta, luzeago, hobeto, freskoagoa. Arrautza bestela, ez badakizu noizkoa diren, hor da, truko zar bada, uretan sartzeana. Uretan sartu, eta arrautza behian geratzen bada, freskoa da. Ja, pixkat altzatzen hasten bada, eta flotatzen hasten bada, bota. Bere hortan bota. Hori da, izea sartu zaiola. Eta gero, behin kraskatuta gero, sartaira botatzen dugunean ero irekitzen dugunean, jakiteko freskua dela, da zuringoa bilduta izan behar du. Ondo bilduta. Gero eta zuringoa irekiagoa izan, gero eta okerragoa, ez da ja freskoa. Gero eta zarragoa izango litzake arrautza hori. Eta ni hori, nik ez da, programa badaude sukaldekoak tipiko jankianak eta beti egiten dutela plantxan arrautza bat, gero hamburguesa batean, horrek kriston zuringoa daukate. Osa, ez konturatzen hori ez dela freskua. Horietan osoikoa da olako arrautza bat, hartu, irekitzen dute, eta zuringoa desente irekitzen da, ez da geratzen hor bilduta, ez. Agian estatu batuetako oioak beste varietate edo beste arraza batetakoa dira, euskalo. Ez, varietateak ez dago zekusi. Varietatea dago zekusik, hor beste bat da, uste dutenak marroiak direla hobeak zuria baino ez. Hori da, oio varietatean arabera. Segun ze oio espeziedan, batzuk kolore batetako arrautzak ematen dituzte eta beste batzuk, baina ez du esan nahi hobeak ero txarra bat dienik. Hori ez. Baina zabaltzen danean, da azkenean arrautza porosoa da. Horra izea sartzen da azkenean, eta gero pixkanaka bere gorringo hori juten da diluitzen, zuringoa barkatu. Arrautza bilduta beti. Eta aldala txikik, oiandanak, arrautza honena di txikik. Hori beti, ni arrautza hundie, ja oio sarrana da. Urrengo pausua oio horrena da, salda izate diteko izango da. Baina bestela, arrautza txikik, oiandanak, horre di honenak. Horre,
nik hemen aipatu guk lagun badaukago, arrautza saltzen dituela eta pisura saltzen ditu. Zeberak esaten du, ez da berdina, dozena bat oian dan arrautza, ero dozena bat oioa ja basarra badanean. Zer pisua tamainan behar zeguzea dauka, ez? Bai, tokatu izan da arrautza ondi horiek kraskatu eta bigorringo. Horren poza ez da... Aspaldi etzai tokatu niri hori. Amigo, txikitazaz da. Bueno, baina txiki, baina konzentratu, zaporea doblea. Noiz behinka arrautza ondi bat hartzeare, bueno, egian sorpresatxo bat egun hortan bigorringo. Bai. Hobeto bi arrautza jatia. Aukeran bi arrautza. Beti, bilan arrautzak, binak abainak. Gero beste, bueno, kodigoak. Arrautzan kodigoan ikusten zuetako gillinoia jakingo ituzu, ez? Hor, arrautzan bertan jartzen du, eta bestela kartoian, ez? Hor, zenbaki batzu daukazue, zerotik hasten bada ekologikoa dela. Batetik hasten bada da lurrean hasitakoa, lurrean zelaian hasitakoa dela, kanpoan. Bia bada txoriene bezalako toki batean, hau da, lurrean hasitakoa, baina kaleratea gabe, barren aldean. Eta hirua ja ustot debekatu egin dutela, hirua ez da. Hirua ustot ja ez da gola. Hirua berez da kaiolako arrautza. Baina kaiolako hau da, jateko eta erruteko. Harik eta bakarra hau egiten du. Aurrea eta atzea errutzeko. Eta listo. Jan eta... Baixok, bai, azken finen. Hori ustot ez daudela ia hirukoak. Ez dakite, holako zerbait dataz. Hemen, barkatu ez zigor. Aukerak, bueno, papera behintzat jarri behar da, bestela ez baldin baduzu olako paperarik betikoa. Gurina edo margarina, laktosari inongo intolerantziarik badiozue, irinarekin pixkat irineztatu, kendu gehiengoa, eta gainean bota orea. Paperakin, berdin. Nei aurrekoan edo egin izan detenen itxatxitzen da. Azken aldin olio pixkat edo zehoze jartzen diot. Baina, bueno, gero azkar mutu behar da. Zigorrek esan bezala, biltzeko. Hau, labera, 180 gradu, goitik eta baitik, 10 minutu, pixkat vigilatu ingo dugu. Bien bitarte hortan, zuentzako segundutxo bat izango dela, German Urteagari sarrera ingo diogu, eta, bueno, lehen ezagutuko duzu zuek ere. German. Zuze jaio zinen, ogi batekin beso azpin, olako bizkotxo batekin. Gaur olako hakin, esango dizut. Bai. Aukera noge. Bai, gaina bero da. Bueno, esan dako, 10 minututxo pasa zaizkigu, zuentzako segundutxo bat izan da, hemen duzue German Urteaga. Arratxaldeon, ze uste? Arratxaldeon. Eta, bueno, gure bizkotxoari dagokionez atera deu, eta lehenengo gauzein deuna da, gainean beste papera baiarri, buelta eman, eta azpin zeukena lehendik hori askatu edo kendu. Eta jarraian, buelta emango diogu, gero ez hausteko. Gainekoan, ozten baldin bada, gero ez da biribilduko. Hau txingo da. Beraz, hau, oain, hotzera freskera erateako dugu. Vale. Etxe honetan freskera nun dau? Han. Ados. Han utze gara. Hala, ales. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerra norbait daukagu hemen. Laneako prest. Hori da. Eta, bueno, ni nire partetik lanak aurreratzen joango naiz. Hortarako zer ringo deten, lehenengo eta behin almibar bat. Hor daukegu esan bezala patxarra, azukre hautsa eta ur pixkat. Hau, murrizten, sendo edo zu bizitan izango deu, gero honako, pintzela honekin, gainetik itxeko. Moskortzeko, ez? Nik uste finego gelditzen dela. Eta, esne gaina arrotu, honako abi hauek salteatu, nik bauket lana. Zuek, baukezu izketa gaia, eta... Ni bai, bueno... Venga, animo, bakoitza bera. Galdera pila dauzka, German. Kirol psikologoa, nola prestatu behar izan zara gaur etortzeko? Urduri zaude, ondo, prest, motibatu behar izan zara? Ez, motibatu etorri nez, ja. Bai? Ez du zuk herramienta badituzu prestatzeko, nako, ez? Bai. Osa, gaurko espreski ez dut behar izan, bai. Kirol munduan eta... beharrizatu batzutan. Bueno, gaur egun, zorionez duela urte batzutatik nik esango nuke, ez? Gero eta gehiago entzuten ari gara, ez? Kirolariek, laguntza psikologiko, ez? Esan, laguntza fisikoa beti entzun izan dugu, masajista noa, ez da izer, baina laguntza psikologikoa, zorionez, gero eta gehiago entzuten da.
Bai, pixkanaka ida azaleratzen, ja, bada, oindala urte batzutatik, bueno, datorren zerbait, baina egia da, psikologia berak izartean, oindikan, pixka tabua da. Bai, jentia hola pixate, psikologoana jutean da. Oida. Ja, behiratzen diote. Bai, orduan pentsa, kirol psikologia, oindikan, are tabuagoa da, ezta? Hor, netzako garrantzitsua da, azkenian, ikustia, eliteko profesionalak, edo jendeak, pixkat, mireste ditun profesional kirolari hoiek, ikustia, psikologora juteia, kirol psikologoa, nolabait, euren planaren, kirol planaren barnean daola, nik uste, azkenian hori pixka bat aida laguntzen, ikusarazteko realitate hau, eta azuk esan dezuna, ez? Arlo fisikoa asko lantzen da, eta erabat normaltzat hartzen da, preparadore fisiko bat eukitzia taldian, baino aldiz kirol psikologo bat eukitzia edo berekin lanitia, ez da igualain normaltzat hartzen, eta, pixkanaka nik uste, goatzela aurrera, baina bada baiteko. Beharra dagoena seinal, ez? Hor, lesio fisikoak entzuten dira, baina lesio psikologikoak ere badaude, ez? Batzuk telebistan entzun izan ditu, ez? Hor egon zan, estatu batuarre nola gimnasta, oso ezagun azkenean zan aurkeztu, eta holakoak gero eta badaude, ez? Beti egon dira gainera. Beti egon dira, edozein pertsonak sufri dezake holako edozein gaitz, depresioa, ansiedadia, estresa, eta kirol munduan are gehiago. Azkenian kirolariak estres askora daude, estres asko sufritze dute, ansiedade asko, goi mailako kirolari estresanik ez, azkenian guk ikuste duguna da, ez da, kanpotik ikusten dana da, heroiak diala edo kristonak diala eta dana ondo ateatzen zaiela, bizitza idiliko badakatela. Eta hor arteko dagoen lana? Hor arteko dagoen lana eta hor daudenian, eta hori da, eta gora berak izango dituzten, sekuk hemen beti esaten ez, kirola osasuntxua da, baina maila batetik aurrera, ez? Hori da, kirola. Hori da, gehiago ez, beti kumplitu beharra, sponsorrekin, markekin, hor ze presio daukaten, ez? Claro, azkenian alde batetik zure ogibide bihurtzo baldin bada, azkenian bai edo bai, zuke emaitza batzuk lortu behar dituzu. Osea, ni adibidez hor, behin kongresu batean egon nintzen, futbola eta psikologian azala, oindala karreran neola, oindala 6 bat urte, eta klub bateko presidente bat etorri zitzaigun, hitzaldi bat ematia, eta arek argita garbi esan zuen, osea, bida, nahi igualtzait psikologo bezala zelan iten dezuten jokalariekin, nahi importatzaitena da, emaitzak ikustia, eta nik emaitzak ez baitut ikusten, ez zaituzte kontratatuko. Emaitzak ikuste baldin baitut, kontratatuko zaituztet. Karo, orduan, ze importazzaie hor goian dauden gehiengoi emaitzak, gero zukeakin kirolariekin iten dezun lana, osea, guri bai importatzegula noski, baina, eta azken horra guztiak kriston presioa jartzen dira baita ere, jokalari. Neteke ez, azken finean, hori dira. Bai. Generalen individualki kirolari bezala, baino taldeko ez, azkenen talde guzi bezala ere. Bai, gero hor desberdina da, ez, kirol individuala dan, edo talde kirola dan, hor baita ere, bai, desberdina. Bueno, momentu txiki bat, hemen gauza batzuk argitze aldera, laktosari gabeko nako esne gain honen portaera, jokaera, ez dakit nola esan, egi esan, etxen probatzen nahitu naiz zein den ikusteko, zeren eta azken finean, gauza batzuk ezberdinek dituet. Orduan, saiatu nintzen lehenengo eta behin bere horretan arrotzen, eta ohartu nintzen 2 ozte prozesu behar zitula naizen konsistentzia edo sendoera hartzeko, bai? Zeren eta, holako hijito beso baten barrubetek bai eskatzen duen mus antzeko olako esne gain bat. Zeren eta likido xamar bada, erortzen da. Orduan, esan bezala, izan zen, ez baldin badiozue ezer bota nahi, zeren eta gu gaur botako diogu honako egonkortzaile bat edo estabilizante bat, imarra daukezuena da hotzotza, honako izozgailu neuki 2-3 minutu, atera arrotu eta krematxu puntu daukenen berriz izozgailura sartu bere ontzin. 5-10 minutu, atera, beste bat eman, eta hola. Eta hala ere, ez da geldituko egonkortzaile batekin lortuko genuken puntu hori bezala. Beraz, gaur egun saltoki guztietan daude, honako gozogintzako sekzioan edo sailean, estabilizante edo
egonkortzaiek zein bar den, barrura bota, eta gero jarraian eragin beraz, hoxe izango da guen nire lana, bale? Barrura. Bale. Sobretxo bat, sobretan etortzeie, olakoak. Horrekin hori ez erortzea, eta musantzeko hori, olako sentasun hori ematea. Ni hemen jarraitukot. Bale, German, beste galde bat. Kirolari batek noiz jarri behar dio arreta berea osasun psikologikoa ero? Osa, gaizki da honean zaten, utzin behar du kirolari, kokotera ino, puntu hortan ino noski, ez taldu, Ez. Hemen nik bi puntu edo bereiziko nituzke. Alde batetikan, kirolari batek ikustu baldin badu, zindula egoera gestionatu X arrazoiengatik, estresagatik, ansiedadiagatik, eta igual ezakit ze gertatzen zaion, igual dago ezakit, adibidez pixu jaurtitzaile bat, eta, ikusten du, zerrengatik ez zaizkiola gauzak ateratzen. Emaitzak ez datoz. Hori da. Orduan, kasu horietan, kirol psikologo baten laguntza ikusten beharrezkoa dela, nolabait krisi bat edo nabaritzen denean. Hori da puntu bat, baina gero beste puntu bat da, laguntza psikologikoa jasotzeko edo lan psikologikoa iteko, ez da zertan krisi bat egon. Hau da, preparatzaile fisiko bat, ez da sartzen krisi bat gertatzen danean, edo persona bat da honean fisikoki igual ez da honean puntu optimuan. Psikologoak inberdina gertatzen da. Berez ideala... Oituratzat hartu behar dugu, hori da. Lan egitea hori. Hasieratik, beste gabe. Hori da, eta azkenean hori baita da, prebenitzeko, tensio guzti horiek, estres guzti hori, ansiedade guzti hori, ez da deia puntu hortara heldu. Orduan, berez ideala hori litzake. Nik hori lagun askotan fisioa gana esaten, jentea juten da fisioa gana, apurtuta da, gaizki. Nibel batetik aurrera, segun zemate entrenatzen duzun, o kiroliten duzun, ohitura hartu behar dugu, 2 asteri behin, hilabetero. Baina hemen, hor jendea gongo da, igual, txian seme alaba dauzkate, mundu guztientzako, ze adinetatik hasi barko ginateke lantzen, lan psikologikoa? Nik uste txiki-txikitatik. Ni psikologo moduan, futbolian, ibili naizela 12-13 urtekoekin lanian, eta hori, prebentzio moduan, gero egia da, adibidez talde kiroletan, zu talde kirolian nahi baldin bazea lanian psikologo moduan, taldiak egiten dezu lan, eta gero ikuste baldin badezu kasuren bat daola laguntza espezifikoa behar duna, orduan bakarka. Hori da. Baina hola talde dinamikak eta nik ideala gaztetatik izango litzak. Eta edozein kiroletan, ez? Edozein kiroletan, bai. Kirol guztitan, bai. Eta beti hor, lehen gaina, audarreko horrezaten dana egon gara egiten, da futbolean, da taldetan, da jutea, horbe askotan beharko zen, gurasoen gan bebai hor lan pixkatea in behar da baita, ez? Hor, arazo asko, ume askori etorriko zaie, aur gazte askori, etxetik, ondo. Aurre asko kirolian dakaten presio gehiena nik uste dut gurasoen gandik datorrela, etxetik datorrela, etxeko presio hortatik, eta hori ozen partidutatik bueltan, gurasuak gazte zaizkien esaten, hau inbarrezu, beste inbarrezu, hau aizkin dezu, urrengoan hauin, eta hori gurasuek jakin behar dute, euren lekua zein dan, eta goza dezala horra. Hori, kirola ondo paskenean, kirola ez dugu gaztu behar zer dan, ondo pasatzea jo behar dutela. Eta batez ere, adin horietan. Adin horietan, aurrakin behar duna da, gozatu. Ze horre bai, psikologian asko bere izten da, ez? Gauza da, formakuntzako kirola edo, eta gero beste gauza da, ja, elite mailan hitz egiten degunean. Eta hor bai, elite mailan, errendimendura da oso zuzendua esango dago, ez? Guztia, baina eta aurren kasuan, gurasoek utzi behar dute pake-pakian aurrai, entrenatzaileai utzi ezaiotela bere lan egiten, ze guraso asko emate dute entrenatzaileak diala, eta nik esatet junda atera titulua, entrenatzaile titulua. Hori da. Azkenean aur gaixoak, entrenatzaileak gauza bat esaten dio, han bestaldetik gurasoa buiaka aurre botatzeko, eta besteak atzean geratzeko, eta
Eta horrek sortzen dion ezin egona aurrai brutala da. Ze azkenian ez dakit zenin behar dion kaso. Entrenatzaileei suposatzen dela dena akila, edo gurasoai bere referentiala azkenian egunerokotasunean. Eta hor gatazka bat sorrai dakioke aurrai, bueno, azkenian hori estresa etorriko zaiola. Lehen, aipatu zor taldeetara bideratzea zuen lana, ero bakarka. Desberdina laniteko modua? Taldeekin lanitea, ero pertsonekin banaka lanitea? Baude gauza batzuk berdinak dianak, baina niretzako bada pixka bat desberdina, batez ere talde kirolian lan iten dugunean, adibidez, asko enfokatzen gea, edo oso garrantzitsua da, talde koesioa, ditze zaio, koesion de ekipo. Orduan, klaro, hori individualian, ez, kirol individualetan, igual ez da garrantzitsua. Alare bai, ez, naiz eta ez dakit, zu bai baldin bazea kirol individual batian, badakazu entrenatzaile bat, eta seguraski badazkazula kideak, naiz eta ez talde bat osatu, eta hori ere bada garrantzitsua lantzia. Baina, bai, osea, kirol grupaletan edo, ikustet batez ere, hori koesio hori lantzia dala garrantzitsua, eta individualetan, ez da inbeste. Ze presio mota izaten dituzte kirolariak orokorrean? Emaitza die bakarrik, gero ze izatea, zeitzu die? Alde batetik dago emaitzan presioa, hori uka ezina dela eta adin guztietan. Gero baita ere gertaliteke, lesio baten aurrian, horra didez, laguntza psikologikoa asko ematen da lesio baten aurrian, ez da? Osea, ze zuk lesioa dakazunean, hori nola gestionatu, berriz hasi arteko tarte hori nola gestionatu, aste zeranean sentitzen dezun bildur hori, eta hori nik esperientziaz dakit. Osea, ni 11 urtekin lesionatu nintzen, da beti esan izan dudet, 11 urtekin kirol psikologo bat eduki izan banu, gauzak seguraski oso desberdinak izango liakela, eta 11 urtekin futbolian, eta nik uste torri izan zala, ez dakit horri ikusi nula, benetan kirol psikologo batek balio zezakena, hortik urte batzutara ikusi. Baina, gero esperientzia hori izan. Bai, eta adibidez lesioen gaia, ez da inbeste ikusten agian, baina oso garrantzitsua da, horiek nola gestionatu, tarte hortan, eta gero buelta. Eta gero buelta, karo. Zu, egon zara maila batean, eta gero bueltatzen zarenean, egon zara X denbora geldi, eta maila berdinean azte zinezkoa da. Eta hor lan handia dago, eta hori... Konfiantza berreskuratzeko hor lan asko, da gero noski fisikokita prestatu barrezu, baina batez ere mentalki berriz autokonfiantza hori hartzeko, eta gaina talde kirola baldin bada, zuk ikusi dezakezu gainontzekuak, jundia hobetzen. Eta zu gelditu zea atzean, ez? Eta orduan, hori gestionatzeko, hori lesioetan bada oso garrantzitsua. Eta bain lesioak eta ipatuta, beti esaten da, burua goiko muskula hau espada ondo, beste ezer ez da ondo. Etorri aldira lesioak, ez? Osa, psikologikoki ondo ez badaude, apurtzea, moduen baten eroste? Bai, azkenian psikologikoki ondo ez zaudenean, niena ez medikua ez ezer, baina zure sistema immunologikoa jaitsiten da. Orduan, arrisku gehiago dakazu lesionatzeko. Barkatu, Arratu da. Earki kostata. Eta hori... besteakin alderatuta badao ez, badao... Onartu behar dut, atzo itxuziara desio horremena, ez negain hau probatzen, batera, bestera, ez dakiz zer da. Azken finen hemen ere zein emaitza nahi den, ez? Presiori bako zepat ikusentzule duen hor bestaldian. Gero gaina esati du, lehenko leko pizkatxo izan itxura zan. Bueno, hau da, sendotasun hau da, lortu nahi nuna kasu hontan, barru bete horiteko. Hau momentu hontan euskaion sartuko dut. Zueri entzuten burura etorri zaitez, aizineten gazte, kirolarik, aurrak eta bar, eta hor, ohikoa da edo entzuna da disiplina. Kasu honetan disiplina eta exigentzia eskutik doaz, exigentzia hori? Azkenian zu kirol bat, baina ez kirolan bakarrik, orokorrean bizitzan, baina kirolean zentratuta, zuk behar dezu disiplina bat bai edo bai, eta horrek exigentzio bat badakar. Orduan nik uste dut hori ona dela. Ona da estremora ez baldin badua. Betikoa, neurria. Ze estremora baldin bai jo,
agur. Disiplina marrun sartu daiteke ordutegi zehatz bat, eta baino hori, agian, elmuga hori, hain, ez, elmuga izan gabe. Bai, hori da, azkenean elmugen kontua, objetibuen edo helburuen kontua funtsezkoa da, eta niretzako garrantzitsua da ez, helburu batekin lanitia, helburu bat dena delakoa dela, baina baita ere garrantzitsua da jakitea, ez baldin badezu helburu jakin hori lortzen, ez dela ez gertatzen, eta gero ere, seguraski ez ezula lehenengoan lortuko. Ja, hori ere bai. Hemen jainkoak ez gara jaiotzen izta, eta inoiz izan ere ez. Eta jendeak jakin behar duela, hori Simon Biles horrekin gertatu zara. Erretian, jendeak, kristonak esan zituen berataz. Eta tipa horrek, lehen itzi zuen, bere osasuna, horratea eta ridikulua ikia baino, ero bera apurtzea baino lehen. Eta jendeak kristonak esan zituen. Nik hori ikusi nunean, postu nintzen asko, hartu zuen erabakiakin, postu emantzun mezuagatik. Hori da. Azkenian, uste dut, intzuna inbehar dana dela. Azkenian, zu olako gora batian zaudenian ezintzera atera konpetitzea. Eta hori da, gai bat tabua dena, eta adibidez, berak izugarrizko bisibilitatea eman dio buru osasunari kirol mailan, eta, azkenian, gaztetxuek eta ikusten dutenian goi mailako kirolari bat, hori egiten, pentsatze ere dudan, eta beurentzako ere, errezagoa izango da, ez, hau guztia ulertzeko, eta eak, azkenean, ez da egit sentitzen dianean, ezin dutela egora jakin batian edo, esan dute, ostra, ez bakarra goi mailako ere gertatze zaie, eta normala da. Edo normaltasunez hartzea, ez? Oain urte batzuk horri gerilari batek ere hilekoa zeukela normaltasunetik esan zuen, eta, egun hartan etzeola bere honenen. Hoi da, eske faktore asko da, gainera, bai. Eliteko kirolako gorra da. Zentzu guztietan, eta hainbat kirolari egotzen da, ez beraien karrea bukatzen dutenean, gero bukatzen dutela. Askok laguntza psikologikoa behar dute bukatzian, de hecho, hobea da utzi aurretikan astea jasotzen, preparatzen zuteko. Lehen gora, apurtuta zaudenean. Bai. Apurtuta zaudenean, eta ero igual berandu. Bai, eta hor, berez ideala da, utzi aurretik prestatzen jutia bukaera hortarako, ez da. Hori ere jakin behar da, ez? Bai. Hori, kirolari batentzat, hor goian dagoen batentzako, ostra, noiz utziko dut. Jakitea ustea, hori jakin behar dela, ez? Bai, eta... Ze batzu, apurtuta badere, emaitzak estatoz, da, ordoen uste dut, hori ordoen, baina, karo, horre ere desberdina da, norbere autua den, adinagatik edo lesio baten ondorioz, kirola utzi barra ezu. Osea, 22 urterekin, adibidez. Ez esan nahi nun, edo ekarpen nahi nun txiki gertukonak ditula, Aimarro Laizola eta Bengoetxea, ez? Aizu, hortxen, Aimarrek utzi du, Aimarrek garaiz, la ostra, beste dena jubilatu ditu. Eta Bengoetxea beraz, kenpinen, garaiz berri hori emantzun, zijoala, erretiratzea zijoala, eta... Bai, hori zuk esan ezuna, ez da erreza jakiten, noiz utzi, hori... Hori landu behar, barko zan. Bai, baita ere ikusi, ez, norberaren prioridadiak, eta... Zematen dizun da, zeiken du. Horroikoa izaten da, ez, txeren dola itzan munduan, urte bat, bi emaitzarik estatuzena, zato txikito, ematen du, hobeto daukagola jutia, ez? Bai, eta... Gero baita ere, elite mailan baldin bazabiltza, gauza da elite mundutikan jubilatzia, nola baita esatiarren, baina horrek ez du esan nahi kirola iten jarraituko ez tezunik. Hori da, maila hortan ez duzu lehen, kirola, kirol moduan, ez diru, ogibide moduan. Eta baita ere beste kirol asko daudela, jende asko, igual futbola utzitakoan, ordu arte igual futbola euren bizitza zan, eta gero eskurritzen du eskalada, edo zen kirol, golfa, edo maiten isa, edo... Maiten isa kirola. Ni hori naiz maiten isa.
Bai, izan ez da ba. Nik uste du bertzolaritza bota bertzen, bertzolaritza baduk, ben pixkat, antzekotasuna gaurre ari garen gaian inguruan, baina maiten iza? Maiten iza, bai. Maiten iza gehiago esango dizut, esate dute dela daon kirolik zaienetakoa. Hori esate dute, hasierako mailan ez zeozeinek eman diezaioke pelota iola palatekin, ez? Baina maila zailtzen di joan enen, geroz eta zailagoa bihurtzen da, eta ikerketa askok esate dute daon kirolik zaienetakoa dela. Lehenengoa astronauta eta bigarrena Maiten Isa, esate duten ez. Ba, behitu. Usteak uste... Bueno, astronauta ingo, ni Maiten Isari profesionalein barritzen, baina astronauta sartuko naiz. Erraxagoa baldin bada? Zaiagoa. Bale. Maiten Isa, niago. Ez. Ni altura, behatzen zen maia. Bueno, errezeta aurrera dijoa. Gure bizkotxoa, hijito besoan bizkotxoa, freskeran, ozten daukegu. Honako esne gozokia edo dulce de leche, hor dao, beste 10-15 minutu falta zezkio, hemen daukegun almibarra, hemen abiak salteatuta edo momentu ontan behintzat bero-bero, goxo-goxo daude. Karamelatzen nahi die eta esne gaina arrotuta ozkaiun. Bueno, hauek dena batzea besterik ez zaigu gelditzen. Bai? 2 minutu, favorez, dena organizatzeko. Ze aurrera penin ditun, ikusi? Hor, atera hau, busti, mozkortu, bete, eta guain zein bardeun, iskinak zarpeatu. Bai? Arginek hori da. Pareta zarpeatzen den bezala xen? Bi aldeak? Eta hemen daukago gure esneko sokie. Sendoa. Nola esango nizuk, hau da, seme bat bezala. Hau itxatziko zaizu hemen aldamenetan, da jungo zurekin toki guzita. Aita. Osa, betiko. Erdera zute deitzen dela daños colaterales. Nik esango nizuke zoriona dela. Zorion hori itxatxita gelditzen bada ongi etorri izan dela. Batzutan emaitzak ez dute, ezetan, ez? Batzutan zoriontzu izatea garrantzitsua dalako. Bai, beti da, ez da garrantzitsua, ez? Zoriontxu aldan, zoriontxuen behintzat. Aldan. Baina behintzat, eta lehen aurrena kontua eta esan du, zaiatu baitezen gure aurrak zoriontzu izan daitezen kirola egiten eta ondo pasatzea. Gero, hortik biziatako duen, ondo egongo zan da, politia izango zan bere egindako, baina ondo pasatzea. Lehenengo pausua hori da, gozatzia. Eta gero etorrikoa etorri behar duna, baina goza ezatela, ze kirola hortako da. Gozatze espaldin bada ez da gazentzik kirolak. Horrenik batek izan semea ero aipatu zuen, semea infantiletan olako talde handi baten realdean ero, eta entrenatzaileak guraso guztiak bildu zituen desantzien, aizue. Argi oki, hemengo inor ez dala igoko lehen taldea. Zuen semeak ezaitu bateako hemen porri izatetik. Orduan, lasai, utzi ezue pakian, ona ikastera datoz, ondo pasatzera, eta bueno, gero ateatzen badia profesionalak, oso ondo. Baina bestela? Eta horra didez oso garrantzitsua da entrenatzailearen eta klubaren jarrera. Hori zu komentatu dezuna, ez? Didez klubontako entrenatzaileak eta klubak berak, azkenian, eure jokalariak, babesten ditu, ez? Hoi beharrezkoa da, funtsezkoa da. Eta gurasoak, gurasoek eukiditzatela oinak lurrean. Ez aurrek bakarrik, nik uste lehenengo gurasoak diala oinak lurrean euki behar dituztenak kaso askotan behintzat. Eta kirol guztietako, bardiz, txirrindularitza, eskupelota edozein. Nire sasoian gu ginen Marino Lejarreta eta Julian Gorospe eta Durangaldekoak. Eta Durangaldean txirrindularitzako afizio handia gontzan. Eta norbaitek infantiletan, kadetetan, karreran bat irabazten bazuen, juveniletan ikasketak utzi egiten zituen, bizikletan aritzeko bakarrik. Hor, juveniletan irazten zuten zerbait, afizionatutara iritsi, 2 urte, eta gero, ikasketa igabe, fabrika, eta hori asko ikusten zen guri inguruan. Inoiztan imer. Zugaz, karo, eske azkenean ikasketak igual zaizekiroletan zabiltzan, baina ikasketekin jarraitu den behar. Dezu, zuk ezagizu, nahiz da, honena izan zuk ezagizu ze puntutan hori lesio bat eukiko dezun eta utzen barko dezun adibidez. Errendimendua jaitsiko dan, beste gabe, baina lesio bat edozen momentutan gerta daiteke eta edozen momentutan gerta liteke utzi beharra. Eta orduan prestatuta egotia eta ikaskuntzak ikasketak eukitzia funtsezkoa da. Bai.
eta erondo jatia. Bai, nik amaitutzat jotzet gaurko errezeta. Hemen, ponpoxo koloretsu. Earra, zaitxure earra. Ea guain izango da. Azterketa. Bueno, espero duzuen gustokoa izatea, apuntatu izana, eta guen dastatutakoan esango dizugu balidoa den edo ez. Bueno, German, nik uste anfitrioi lanak burututa dauzkegula, beraz, oain zuri hori hasteko gorea dagokizu. Argi. Bai, gu ezin dugu hasi. Gu behiratu. Gu behira, hon behar dugu, eta... Oniritzia. Presio gabe, German, presio gabe. Lasai hartu, Kirol psikologoa dauzkagu, nahi izan eskero, eta... Honekin beharrik ez. Ez. Beharrik ez. Jarra. Listo, eta esne gozokia. Bai. Hombre, hemen, igual bai, ez? Nahi dut esan, hemen horako psikologo baten behar hartu bai, ez jateko zori zut dana. Osua jati ere ona ez da izango. Ez dizut haitu, gozatzen nahi dut. Osoki egin da. Beharro. Ni xili gone, jai honet, eguna, Nire txilik egonez, nik uste agurtzeko ordu iritsi dela, beraz, bihar arte ez da zigor. Bai, eskerrak eman zuri German, gurera etortzeatik. Zuei. Lasarra izan da benetan hemen izatea. Eta zuek, bihar hemen espero zaituztegu. Beti bezala, txintxo, ordu berean. Gaurko erronka bizkotxo guzti bukatzea, Bai, hemen, bukatu arte. Venga. Bai, Bai. Hala, agur.